Bueno, nik uste dut ekarpena, ez, gainera gaur justu berrian berari buruz idatzi dut, nola ez. Eta hor esaten nuen, ez? Bizi hitza ezinbestikoa zitzaidala Xabier Mendiguren berezi harturi buruz aritzeko, ezta? Izan ere, bueno, hasten bagara errepasoa egiten, ba ibilia, ez? Ikastolen mugimenduan, ez? Hasi berria zen garaietan testuliburugintzan sekulako ekarpen egindakoa, euskarazko itzulpengintzara zera esanik, ez? Eta gero ba, kontseiluaren sorrerako partaide eta lehendabiziko idazkari nagusi horrek esan nahi duen guztiarekin, ez da? Hau da, nolabait momentu batean hizkuntza politiketan premia berrie batzuen diagnostikoan eta tresneria berri baten bila, ba, intuizio bat, jakituria bat izan zuen jendetaldearen parte, eta horren gidari, ez? Beraz, ekarpena aipatzen nuen bizitza bat euskararentzat eta uste dut horrek bizitza hitza behar dugula, nolabait bestela ezin delako laburbildu bere ekarpena, ezta? Ba, nik uste dut egun hauetan mundu guztiak azpimarratuko duela Ekainek euskalgintzari eta Euskal Herriari egin dion ekarpena, ez? Eta bueno, uste dut horretan igual gauza berririk ere ez dute esango, ez? Zuzen nik privilegioa izan nuen, ze beharekin lan egiteko aukera izan dut, bai Euskari kanpainatik hasi, eta bueno, bai Euskari elkartea sortu bitartean, eta gero ere harremana izan dugu, eta nik kasu honetan euskalgintzari eta Euskal Herriari egin dion ekarpena baino, uste dut, nabarmendu behar dela, berak pertsona bezala erakusten zuen gertutasuna, ez? Bueno, pues uste dut, horrek ere jakin izan zuela isladatzen pues euskararekin egiten zuen lanean, ez? Kezka handiz bizi zuen inguruan gertatzen zena eta bueno, egin duen ekarpena desde luego izugarria izan da. Bueno, Xabier ezagutu nuen oso gaztea nintzala eta bera ere oso gaztea zen eta nik azpimarratuko nuke Xabierrek euskalgintzari etengabe egin dion ekarpena. Ibili gara mila saltxatan, mila aldarrikapenetan, eraiki du euskalgintza, eskaini dio bere bizitzaren zati handi bat euskalgintzari, eta euskalgintzak zer behar eta Xabier bera han aurkitzeak ba, ematen zuen poza eta ematen zuen babesa azpimarratuko nuke. Aekarentzat, ez, helduen euskalduntze eta alfabetatzearentzat pertsona estrategikoa izan da, ikurra eta gure kasuan ba euskararen lekuko hori eraman du eta orain ba guri dagokigu, ez, lekuko hori ba muturreraino edo behar den helmugaraino eramatea.